Zuaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik Iaik errepide dira aintzina noa, pausoz pauso Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez Ametslariek argibidean Baizik ez dute erakusten Sinetsi nahi dugu Ez girera gehiago Itoko bestien eranetan Dena berriz erakitzea Posible dela Paperezko igazkinekin Egiten genuen bezala Gure dogmen gustu Saminak itutzen gintuen barnetik